musika talde bat aukeratzi ez jate bat errazaitzen, danetarik entzuten dut. Adibide txiki bat ipintxearen ez neuke jakingo aukeratzen goira edo gozategin artien, ez? Azkenien, momentu bakotxak eskatzen dozte bat, ez? Edo beste. Baina bat aukeratzearen danen gainetik, itoiz izango litzakela usteot. Euskal Herri mailan egondan talde handixena espada, handixenetara ditu edala usteot. Baina itoizen hortxe latzen eta ekon ipiniko neuke bai. Ez neuke jakingo bata edo beste lehenengo. Ekon geran sasoirako oso barritzai izen zalako eta kriston injarra eukelako eta latzen izen zan 12 urteaz ikusi neban nire lehenengo metal kontzertua. Disko bat, Win galduak aukeratuko neuke, Diaboloki Wine. Aspaldixen entzuoten gauza eharrenetako bentxantze gatelako. Eta uki gendun horie eurekin egoteko eta Mutrikuko gaztetxera ekartzeko indale urte batzuk. Eta Win galduak alan dabe, nahiko nauka aipatu Hatebreeder, diskue Children of Boodumena. Izen zalako ahots guturalakin holan talde bat entzuten hasi nintzen lehenengo taldie. Eta naiz eta gaur egun igual biok izen nire hori, ahots guturaletan dolan ahotsa eta hori Goira, Opez, Lamogot, Slipknot eta honako talde danen aurrekari moduen edo, eta anestesia eta zizanik ez, hori, bidie zabalduzten Children of Boodoomen. Kantua, eta hau igual galdera gatzen naizelik, hor neuk esan Robin Ametxaren bidea, Willis Drummonden behin agian ezarrita, Gobernosen umeak, Pink Floyden batzuk, Haiumen basoa, Toto eta holako batzuk bai, pixkat danetik, baina The Heaviest Matters of the Universe aukeratuko neuke, Goirana. Ezen zen euren lehenengo abesti zentzune bana, eta hortik aurrera zinditzen eure jarraitzen eta apurtzai bintxantzea abestixe, benetan. Alan dabe beste pare bat nahiko neuk haitxetu, beste estilo bat, tekuek dibe bai, baina sortan belen amodioaren esa, abestixe, instrumentala da, eta horrek barruek mogitzen doztez pixkat. Euskal kutsu eduke eta Irlandar kutsu bai, eta beti guztau izan jate Irlandar musiki bai, eta folka eta bai, asko guztetatea besti hori. Eta igual topearen topean, eta hau abesti benetan berezixen itzako askotan malkuek bera indoztezena, atara doztezena, eta oskorrin Euskal Herrian euskaraz abestixe. Abesti hau ez da nire top 20 edo 30 lehenengo 30 bez bihar bada, baina Salvadorren eriotzeanen zati bat da, eta da inoiz esan ezin diren estalitako egien oiurik bortitzena. Kriston injarra daukela bentsantzat eta hoxe, horretxegaz geratzen az. Musikari bat, asko da zaundizeke, Petrucci, Gorosabel, Michel Duko, Gilmour bebai. Baina holan bat esan biherko aneu, neure haitxe esango neuke. Berak erakuzizten gitarrie joten, 14 urte neuke zela, euskal kantak eta gero neure kontura zinditzen pixkat, eta gero da irakasle batzukien bai. Berak gitarrie txistue, pianue, danetari joten dau, baterixido apur bat, eta orduan bat bera esango dut. Eta beragandik daukagaz Itoiz eta Errobi eta holako referentiepe bai. Baina beste musikari handi bat aipatzearren, eta esagune, nire hitz ez da esagune, publiko zabalera begire, Keu esango nuke, Keu Agirretxea. Beste maixu handi bat eta pertsona modun be handi xaua. Batez be kotxien entzuten dut musikia eta internet bidez. Bluetooth hasi pintzen dut, telefonotik eta holantxik eta bestelan etxien eta viniluen normalien. Viniluaz soule eta Pink Floyd, Itoiz eta holako gauzak batez be garai baten, baina gaur egun ja beste estilo batzuetakuke bai hasi nazien zuten. EHZ aukeratuko dut, Euskal Herria zuzenean, bentxantze jatelako bai Euskal Herri mailako eta mundu mailako bai jaialdi erreferentienetako bat. Erreferentiena ez esatearren, dauken filosofizia gaitxik eta askotan egonaz eta amets bat izeleik bertan kontzertu bat emotibe bai. Barriro EHZ aipatuko dut, baina ezin astu Mutrikuko gaztetxie. Bertan urtero
antolatzen dugu kontzertuak eta bai, eta ikusle moduen abendurrok eta olakoetan ibiltzen gara, ikusle, antolatzaile, eta gero jove askotan egin izen dugu bertan berzio gaba, MRK gaba, moduen da baterixi, gitarri eta netarik, eta giro darra sortzen da, herri mailan, orduan ikusteko leku zora garrixe, soinu bedarra goten dut. Vale, asko gondi edarrak, bat oso edarra izan zana, Ekonek lehengoz lagabanien, Arrasateko gaztetxien emoan azkeneko kontzertua, handi urten itzen zoratzen, beharra izan. Eta gero, beste asko da, ez? Adibidez, Tulen kontzertuen badarien ikusi nebana, download jaialdi zen, hori oso beharra izan zen. Eta gero, Dream Theater, Goira, Slipknot, Opeth, olako talde batzuenak ikusitxua zen dape, egarrak benetan izan dira, System of a Down eta olako talde batzuenak. Baina holan bat aukeratu biherko baneu, aukeratuko neuke 2024en Rammsteinek anuetan emone bana. Ez da talde bat asko jarraitzu izan dutena, baina kriston injarra dauken taldi dela bentsantze jate, eta argi neuken hasieratik ikusi nahi nebala behin badabe euren kontzertu bat, eta izango zala jaialdi batetik kanpora. Eurek bakarrik, euren show izetia, eta urten nintzen, zu eta bat eta beste, eta aire libreen izetie bai, urten nintzen flipetan. Eta egixe da, musikei emoten dutzutela nik batez garrantzizia, baina show hori ez dugu hain ditzuko inok. Ez dauketain argi, ez dakitan bitxorraiapen azkena izeneko diskue, edo ertzaiнаken onena diskua. Erosioten azkena da, ondela gitxi Benito Lertxundin Itzaltzuko Bardoa eta Altabizkar daukezan vinilo horrek daukezena. Mihize dauket eskatute, eta ondela horren beste erosinaen beste bat da Belen vinilua, lehengua. Eta aipatu nahiko neuke Bele, eta batez Belide Hernando, bentsantze batelako indabela itzelesko apostua, gaur egun entzuten den edo musika industrisik bultzatzen den pixkate urtetan dalako eta soul eta asko guztetak atez, soul eta funkix eta olako estilo batzuk ezartzen ditu, eta esango neuke dela Euskal Herri mailan daukegun abeslari honenetako bat.